Nabaritu dadia gaur ere publikoa etorri dela. Bai, ze ondo, ze pozik. Beste puntxo baten bateu, Bai, nik uste nun naizeko langileak zirela, ikusi ditudan, bai, no? nik bai. Eta ez, publiko bezala izue. Nolatan animatu zeate, Kri, Kri. Beste zeiteko eta baten proposatzen eta Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko etortzeatik, jo. Ja, seigarren atala nabari da, Bai. Arrakasta, ez? Arrakasta. Hombre, egia da, euskitzerekin ja goia jo dugu. Eta mendik bera. A ber, Bai, ikusiko dugu arrapa era. zenbat ikustaldi lortzen ditugun. Bueno, horrek ez du importa. Ja. Horrek ez du, ez bestela horrei behitu berba jo, ikusliai eta diruai ez gaude inune. Ja. Akela zai. Nik Ondo. Egia da, alde hortatik nik presio gutxi. Nabaritzen dut, ni hemen lasai, nahi diguna kontatu, gero jende asko ez du ikusten, ez du entzuten, Hori da. esaten ditugunak, beraz, Orduan- horrek ere lasaitasun gehiago ematen dit, Total, bai, niro bai. Bai, Edo baina- zeinatik edo zer izan da, Entzute dutenean, nik lehenengo programan bota nuena Bai, Iruñatik galdetu dira. geratu da. Geratu da, bai. bai. Zer esan zen, non? Erosi nuela jatetxe bat. Ah, bai. Ah, Bueno, hori, karo, horri jarraipen eman behar dugu baita. bai. Antonio Iriartek erosi zuen lokal bat, duela astetxo batzuk. Bai. Jatetxe bat erosi du, poligono batean. Funtzionatzen ez duena, gaur egun. Esan dut. Hori da, Jatetxea itxita zeon. zena. Baina gaur egun ez da. Nola zuen izena? Karkata. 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 Ta, zer modu Baina zijoa? zuk eman behar diozu beste erabilera bat. Bai. Bueno, Ez duela jatetxe- Principios, bai. Nik ez. Ostalaritzan ez dut esperientzia. Nola doa hori? Buru, gaizki. Bueno, Bai. sorpresa. Baina ez da gertatu da? Bueno, a ber, ez dakit hau emititzen denean Ai, a ber. nola egongo den. Baina benetan nahi zen gaizki o brometan? Bai, benetan. Baina gaizki? Bai, bueno, atera zaio karga batzuk. Bueno, amak esan zian hau ez kontatzeko irratian ez da ere. Ja, Pero ez konta. Ba, Ez, kasu hau amari, ez. Ja, aurrekoa baita ere ez esateko, que tonto eres. Hombre, egia da, arra A ber. kontratua sinatza joan zinenean, kontatu Bai, zenitunak, nik esan dizun hor, zerbait dago. Pues badago, bai. Bazegoen hortik karga bat, Zer eta... Bai. Nik Zorrak. uste dut, konponduko dela, eta adostutako prezioan erosiko dugula, baina, bueno, bestera ez dugu erosiko behar, baina... Ja. Wow. Baina, bai, eman du... Lasai. Bai, girua, gauzako lehizete, ja. Danak hasieran aurpegi hona erakuste deu, baino gero... Nire ex-lege askok iguala dakate zati. Zer? Zure ex asko esan duzu. Nire ex-lege asko igual ezagon joeke hasieran, baino gero kargak indatoz, da tal, da... Gero gauzak aldatzen jute, ja... Ez que ligatzia zezaia hon gaur egun. Bueno, en fin, Buah. hori lagengo da. Esari ditut. Nik, A ber, nien hau zezanet, bikotia dakat, eta baino alare, bueno, saltsa gustatzen zait, ikustet, ja. txutxutxi, Eta aldatu dira gauzak. okerrea, Okerrea. bai, esatet, Bueno, ostra, eskerrak ordu. baino, ez que ez dago. Eskerrak ordu, etxean nahon ezkonduta. Bai. Bai, ez duk uste, ondo Ba, ez dakit, a ber, divertidu, osea, guaia da, soltero bizitza hori, eta txatxa, txispa, nik gustatzen zait, falta botatzet, beti botako falta nik ustet. Zozo txispera naiz, eta nahi, momentuko, momentuan ezagutzen ai, ze jatorri, ezagutzen un xabin, da gero, ez, erre bai, lerdoa da. Karga ditu. Biegun eta karga dazka. Xabine kargazko ditu. Dudetanean erezi baio ez dut erosten, jazta, atzea bota naiz. Hortan esperientzia asko dakat. Karga asko ditut nik, Nik karga dakatena da gaur, ze gaur gonbidatu oso berezi badakau. Bai. Asko maitea detena bereziki. Maite dugu, egia esate aldera, esan oraindik ez dela iritsi. Oraindik ez da, ez urrutitik dator, oso urrutitik, eta ni egia, gaur pixkat, gure gonbidatua, ez daki, publikoko zein dan dudetan daude, ikusiko dizu. Uste nuen etorri bazela, vale. Ez, bai, beti dudetan Ez da daude. Egia da gaurko gaia pixkat izango ala, gure gonbidatua dana, ez? Bueno, dana, a ber, hori baino gehiago da, baino pixkat, humoria adibidez, bai, izango gai bat landuko deuna. Bueno, bera humoregia da, beste gauz askoren artean. Eta nik egia da, presello, osea, gaur egun lehen, igual ez, hasen nintzanean, esango izuet, bitxu. Deika, hartu. Hola, corazón. Vale, etorri, N Barruan fondoa... dago. Vale, sartu. Badator. Fondo baino, N bat ikustezu, eta gero rezkerreta. N, naiz, bai. N de naiz, sartu eta... Sartzezea ezkerreta eta gero berriz ezkerreta. Itzegin berarekin. Venga, Egon, atera. Hola da punpairez, Bueno. Lasai. Itzegin behar dugula pixkat humoregiak ze tristea garen. Triste batzuk,
A ber, nik askotan esaten detelako, Eta gai hau atera nahi genuen, hain justu ere, claro, nik, Antonio, nire kasu pertsonalean, nik gaur egun 40 urte ditut, ez du ematen 40 urte ditut, eta bakarrizketak egiten hasi nintzen duela 2 urte. Bai. Berandu. Xabinek ja ez du joan nahi gauean ez dakin nora bakarrizketa bat egitera. Baina esperientzia daukazu. Gure gonbidatua sartu da. Ja salbugeaz. Ari nintzen esaten, Maria, humoregileak triste batzu garela, eta ni pixkat berandu hasi naizela. Eta uste dutela, bakarrizketak egiten eta humorea egiten berandu hasi naizela. Gure gonbidatuak hau baitu berko luke, bai. Eta nei gaur egun bolo bat ateratzen zaidanean oso ondo, baina eguna iristen denean pixkat pereza. Bai. Eta batzuetan joten naiz apal, eta gero ja publikoaren aurrean ja humore egin behar duzu. Bai. Baina uste ez naizela bakarra. Holako gauza gertatzen zaizkiona. A ber, nik esan berrakat, ni fatxada, ni nire fatxada da, Maria Graciosa, Maria Humoregilea, Maria jajaja, jijiji, marmarti bat naiz. Osea, hau argita garbi, ni naiz kejati bat, marmarti bat, ezagutzeitan abaki. Osea, nire humori, osea, gainat jadakeu ja presio hori ze, venga, humoriain, ez ez dagatela grasik, ez dagatela humorik, tio, lagaiz bepakian. Osea, nahu nahi kauta, baina ja demoza, venga, perrera zei, venga, Maria. Eta orduan zergatik, osea, eske graziosa zea, gauza kontatzen. Baina gero, bakizu, ze lagunekin pasatzen zait, eta hor dagude batzuk tontua geanak, nik uste laguntza gelan ibili geanak zeuzerratik ibili gehala, baina gauza batzutan pasatzea, lagunak parra itauenian, baina gero konturatzea ez dialai zuk esan dezunatik parrai, baizik eta zuri ideala parra urpira iten. Zuri ez. Nei, bai, ez gori pasa zait. Osa, da asko maitit lagunak, baina eske nereatik ito parre. Osea, ez nik esan detenatik, oze grazia izate bai, Maria, eske, tio. Ez dizu gauza normalik izaten, ez dizu bat buena egiten. Bueno, kontatzeko modua, igual. Ez berda, kani daketela presio kenduna dut, eta Maria Graciosa, Maria Humoregilea hori ja, mesedez, kenduna gainetik. Osea, Maria Erretxina, Maria Marmartia hondik aurrea, osea, eta 30 urte azkat, osea, zite zergatzen. Baina hori naiz, bizkat. Orduan, jazta, hori zan egin nun, jazta, kenduet, nire pixue. Ba, nik humorez nago normalean. Bai? Bai? Baina zu musikari ere bazea. Ez esan, ez dizu nik pereza ematen, eskabidanekin bolo bat daukazunean... Gauean bai, orain saiatzen gara lehenago izatea. Beira? Bai, saiatzen gara normalean azkenak ez izatea, hori bai jarri dugula martxan, plan hori. Ja azkenak ez, bale. Jaialditako azkenak ez. Bakarrik martxan, gero normalean tokatzen dugu azkenak izatea edo... Honenak zaretelako. Eske... Bueno, ez dakit, hori ez dakit, baina tokatzen zegu, bai. Negia da bolo bat, zortziretan, larun bata, zortzirak behatzik, amarrak. Ya está, eguerdiko kultura, mesedez. Bai. Ni ja nago eguerdiko kultura fasean. Abadino nita igandetan, eguerditan, kontzertuak aurreko anontzia. Niri hori... Eta bakarrizketa batzuko da. Igande, eguerdia, Marianito bat... Roketa bat... Lasai egoteko txean, ez dakit, Eta larun bat gaua zertarako da. Niretzako ja, larun bat etxean egoteko lasai. Larun bat gaua gogorra. Zagit, hor nik gehiago dokat amarekin beti esaten dit beste lagunek daukaten bizitza, nik uste dut dela indirekta bat. Beti esate, honek atea du plaza osakietan. Eta erosi du etxe bat. Eta beste batek esaten di, bere bikotearekin erosi du etxe bat. Botatze dit olakoak, gero asko laguntzen nau, humorearekin eta musikarekin beti, baina botatze dit horrelakoak, eta normal esaten dit, ama edo aite batek espero duela abokatu bat, mediku bat, ezakite, espero dutena, ez? Edo langile publiko bat, eta berak esaten berari atea zaiola payaso bat. Bueno, orduan bai horret. Arrazeak, Antonio. Baina horregatik... Alazea, nahiko deskubrimentua, eta hemen alare payasituan agutxitezu, zuzeneko, punpaire zuzenekotan, Wow. Antonio, eske izatea. Hori, zaratza ditu, gelditu balerako YouTubeen esan zuen Sabinek duela gutxi. Claro, arrasto digitala, betirako. Eta, a ver, berin zaidala, jendea jatzen du Instagramen mierda okerragoak, hori argi eta garbi. Baina, egia da, batzutan, pues, bueno, azkenekoan ordizean, atea ditzela pañalarekin eta hori. Eske pañal batekin atea zan, gizona, o pañal batekin, ematezula ja arrautzen bat, atea berzitzaiola aldamen, osea, zan gauza bat hain rarua, visualki... Gogorra. Bueno, ni ongi pasatzen dut, momentu horretan. Nik momentu horretan ere ondo pasatzen dut. Bai. Gero, etxean, YouTubeen ikusita, hau, hola egin genuen, hau, hola, Ja, nire Iruñatik hasi diate ditzen Nobita. Eta horrek ez grazian dirik egiten.
Ez que ikaragarria. Eta ez dakit zer erantzun. Bai. Oze, zerrean. Nobita edo, ezagin, ni aitak zeukan lagun bat, eitzen ziotela ez dakit zer, eta zuen. Deitzen diate horrela, los hijos de puta y mis amigos, y tú no eres mi amigo. Orduan ja, eske batzu deitzen diate atzetik, Nobita, eta ez da grazia indiolako, baizik eta en plan ridículo, es como... Jode, tío, nik etxean pentsatu dut mierda hau, ateratzeko paina batekin, baina nik etxean pentsatu dut. Aizut, bai, eta lania, eske pentsatzezu atretzua, eske geston lanketa da horratzi, eske gehiago jajaita... Amarekin, egiten duala. Amak laguntza dizu? Personaje sortzen? Arropak gehiena da amarena, Nobitarena, eta... Shizukarena ere bai? Eske Shizukar ez eta izan egun bate. Shizuka... Hori ez erogi atera, Shizukarena. Baina, bai, bueno, nahi asko gustu zitzaiten pertsonalki. Bueno, grazia, behintzat, orduan, zu graziosoa zea, payasoa zea. Ez, graziosoa ez, gustatzen zaidala humorea. Graziosoa naizen edo ez dakit. Bueno, zaila huite zea, bueno, ez da gutxi. Bueno, danok zaiatzea, bueno, nepo. Nei amonak esaten dit triste ba naizela. Amak esaten zian irratian gauza tristea kontatzen ditula. Amonak berriz esaten dit argazkietan beti serio ateratzen naizela. Oso guapo atatzen zea argazkietan, Xabin. Baina serio. Ni oain indizkigu argazki batzuk, fea... Hori izango da ikusteko, Aipatu behar da, lehenengo bi grabaketetan, hemen gure aurpegiak ateratzen zirela, eta zerbaitegatik desagertu indi. Ni eskertzet. Kasi lasaiago gaude. Bai, nik eskertzet. Eta itoso raro, A ver, zergatik zema dikote? Zergatik... A ver... Kejatu... Egia. Bez, kejau, ez que ni kejau nintzen, beti kejatzen naiz, izan kejati ba naiz, marmartik kejati ba naiz, ez zer eskertzen. Eta bueno, gaur humorian gaia landuko dugu, baina baita beste gai bat, nire pixka preseio, ez da egiten publiko konezkak, bueno, gaztetxoak ikuste ditut, igual hondik etzaio hau, preseio hori, o behaien inguruan igual ez da hau hortaz hitzeite, baina egia da, niko tamar urte azkatetea, presillo hori, amatasuna tok-tok, jendia, ja, oza, ni lasai nago, baina ja, ingurua astea... Maria, eta zu noizko, eta zuk zen... Desatet, ostra, ez dakit nahi aldeten. Oza, eske, bueno, a ber, ez dakit, oza, ez den nahi. Oain momentuan, ez daiazu, ama, oza, sexurako goik ez dakat, ba, ama izateko gutxillo. Osea, hemen neguan gainea, eske, nahi gotza dizu humorearekin bezala, esan egin, humore gila zara, Maria, txiste bat, eta zu, a ber, ez, eta emakumea zarelako, Maria, ama. Bai. Hola da. Zuk izan nahi dezu? Nik. Planteatu dezu? Planteatu, bai. Ba, pentsau ita deu, gehiagin. Pentsatu askotan, baina erabaki hartuta ere, bai. Ez nahi guraso izango. Ez. Eta saiatzen gara, baina ez dugu sustorik izan, oaingoz, eta... Ez. No agarra. Alde hortatik ez, beste modu batzuk ere komentatu izan ditugu etxean, baina orain osaba naiz. Nire Joa Markek oraintxe urtebete egingo du. Eta esan dut, jazta, hau zen nahi nuena. Osaba lana da, nik behar nuena. Nik nahi dituten ordu batzuk hartu. Hartze dituzu, ni ditut 5 hiloba. 5 hiloba? 5. Ze ona. Osa, naiz familiako txikiena. Eta zuk, aita izan nahi dezu, Antonio? Pues orain arte, bai, izan nahi dituen 3. Martina, Areta, eta neukan... Areta? Bai, izenak taena pentsatuta nire buruan. Martina, Areta, eta? Eta bestea aztu zait, txano. Ez que graxeitek motillak esate benean, bai, 3 nahi tut, lau, antzematea, txotxotik, pitotik etzaio latea behar, olako buru handi bat. Porque gaina buru handi joan limazea, oza, ez que buru handi joan limazea. Nik 4 kilo terdi pixatu nitun. Batea, zak hori, hortikan. La letxe, tu, gero mutilla, bai, izango naiz, Ja, Lau kilo terdi, tu. Ez que nahi impresio joiteit. Ni orain ez dut argi izan iduan edo ez. Oaina dudata. Eman daiz buelta. Bai. Hori gertatzen da, hori adinarekin eraldatzen da, Ze pasada aldatzeko? Orain ezakit... Ez que baino honekin zau, Antonio Pumpaire, ez da, osea... Hau da zure txikila. Hau da zure txikila. Pues pixka eta agian, ezakit, izan da, lehen bai esaten nuela, 29, 30 urterekin, ezakit zeratik utziko taldea edo... Bueno, hori izen egiten genuen... Bai, planak egiten zenituen gazteagotan, ez? Nik ez, nire inguruak edo, baita nik ere, eta hori, pues, agian 29, 30 urterekin taldea ja utzi, eta orduan, pues, bikotearekin etxe bat erosi, langile publikoa izan, ume bat izan, nire bikotearekin eta bar, baina justo, egia da 28 urterekin, nire aurreko bikotearekin utzi nuela, orduan, pues, karo, bai, etzan momentu hona, eta? Justo hor ja ez, Eta... Bestalde igual momentu kritikoa zen, momentu honak entzeko gainetik, zerbait? Ba, nik uste du baiz, batzutak gertatzen delako bikotekien artean, ez? Batek nahi duela besteak ez? Ja, hori eta 30 urterekin, eta sanoagoa da, gian batek alde batera egitera, baina batzutak gertatzen dugu, jode, ba, nik besteraz nahiz ama edo aita izan behar edo, bueno, pues, ez da, nik uste du presioaren gati batzutan funtzionatzen dugula, eta ezautzen dugula jendea baita ere,
eta nola, bueno, bikote daukat, eta, joa, gian ezagutu zu pertsona oso interesgarri bat, osea, niri hau gertatu zedalako diot. Nik ezagutzen jendia lagaduna, zebatek txakurra nahi zuen da bestiak ez, eta horretik laga zuen. Ja txakurratik, eta utzin zuen. Eta txakurra partekatze dutenak baita, hori da beste mobidat mas guapo horrendik, Bai, txakurra, bai. Aste bat, besteak bat, eta gero psikologa baita ere batekin dagoelako aste bat, eta bestearekin, baina karo. Hori kontatu zidaten aurreko asteburuan, batek, ez dakit, bikoteko mutilako neskak, beste bikote batekin hasi zen, eta esan zioten aurreko bikotekidari ez zela sanoa, txakurrak, nola, bi aita izatea o bi ama izatea, beste bikotearekin kontaktu izatea. Bi referentzia, bai, arraroa zela bikote berriarentzako, en plan, claro, ¿qué dices, tío? Está zumbao, flipatu inuen, ez txakurra delako, txakurra baita ez, haindu behar delako, eta legalki ja pertsona bezalakoa dira, baina. Ostia, pertsona txakurra baino kerrago gaude, no me jodas. Bai, askoz. A ver, Euskal Herrian badakizu, ume baino gehiago direla txakurrak. Bai, andoainen, ez dakit nune, ez, andoainen uste dut egiten zuten ostegunetan, ez dakiten andoain, ostegunetan atera zuten udaletxetik, ateratzea jendea txakurrekin eta joatea poteo zonaldetatik. Hainbeste txakur zeuden, ja bizikidetza beharrezkoa zela, eta udaletxeak ateratzen dituen kurtsilloak, pues txakurrak oitzeko poteora. Bai, sozializatzen du jendeak txakurrarekin. Bai, beste movida bada. Txakurrak labankakoak, noski. Bueno, batzuk biankoakoekin baita ere, baina, cada uno. Vale, ba, ondo. Holaxe, bai, agibizia jarri dut, esto ingurua, ez nik uste publikoko jendia. Osea, que amatasunei buruz hitz egin behar dugu. Gure YouTubeko ikusle guztiak egongo jala. Ez que bakizu, bitxo, jaketa publikoa dakau, bi bideo jo ditugu YouTubea. Aberra esamatze zuen, zenbat, ze beti lehen egon geha parrez, ze gutxi ikusi diguen, zen ere lagunak ez du ikusi, behintzat igotzeko. Nik 20 aldiz azkerrak horrekin jo ditut, bizitak baino. Zu izatea? Ni 20 aldiz bai. Bi bideo igo ditugu. Aberra esamatze zuen, lehenengo bideoa zenbat bizualizazio euki ditu, nik ustaldi. Bota. Berreun. Klabao. Ala, ez que hau beti gaizki pentsatzen. Berreun inguru esan duen. Berreun. Eta bigarrengo bideoak, aurreko astian ja astebete, igo genula? Bai. Aberra esamatze zuen. TikTok. Bai, egun da lau, uste dazkala. Niza, jau nahi ze, baina da, kontzeptu faltagatik, nik uste, ez dela ulertzen antzokikoa eta erratikoa. Ez da gure errua. Baina ez zaigu importa, ez da? Ez. Hori da, ez da arrakazan. Denbora, anak esat, osea, bueno, ja, eski, publikoko anak esateu denbora. Hombre, bai, eske, a ber, dana lasai hartu, berda. Bueno, nik uste dut hain dela... Osea, zu sartzeko? No. Ez, denbora, lasai ateko, hartuko deula, bueno, ez, sin más. Lo que hay. Bueno, lasai. Gomidatuan... Jungo gea, igotzen. Jungo gea, martxatzen. Jungo igotzen eta... Oain ikuste momentu dala, ez? Gure gomidatuai pasua emateko. Antonio, eskerrik asko. Venga, paso egite duni baita. Txalo bero bat, Antonio. Gustatzen zaio ze bestela gaizki sentitzen dago. Antonio, eskerrik asko. Arte. Zarrera, buelta asko eman... Poligono bateko jatetxe baten jabea. Antonio, bueno, oitxe, jarraian esan duen bestela, asko maite duen pertsona badator, placer bada pertsona hau hemen egotia, eta mesedez txalo batekin jaseko deu, Ana Goiti! Anatxo! Bueno, mosuak eta gero, Bai, jo, Nik Antoniokin nahi neban egon. Antoniokin nahi nun egon, ze oso fananaz. Antonio. Oso fananaz. Bai, esan behar dutzut oso fanan, eta nobitana, iritzen zela, esan izun, puntazo bat. Eta benetan, horretan ikurrengoan nahi dutin, zizuka. Bai? Ba, apuntatuta, Maria, urrengo ikuskizun bateako, Ana Goitia, eramango dugu zuzenean, Shizuka izateko. Besedez. Berdu. Erraldoi bebai, gustatzen, erraldoi bebai indezaket. Dana, eske dana nahi du. Ana, ze pasatu zaizu? Berandu iritsi zehala. Bueno, beti, lekitxotik etorrenaz, zeuekin egoten, Bai, txalo. Merita gutxi ez. Eta ez da giro gaur kalean. Ez da giro, eta gero, lekitxo badakizu dagoena, popatik hartzen, han beste puntan, ez? Eskerrak heldu eta oso polita dela. Zu imaginatu heldu gara eta... Eibar. Iritsi eta Eibar. Oso galuze. Ez da.
gaina, ez da, ja, urrun dago, baina jartzen dituzte semaforoak, beti obretan dago. Osea, lehen zan, itzi ardeba, onja da ondarru, berritxu, zatena, gortan ja izan da, venga, ja, berandu ateranaz. Lehen hau ezin izan dut, baina gero gainera. Baina, bueno, saso zeldunaz. Oso ondo. Eta entzun ditudan gauzak oso interesgarriak. Eta oso identifikatuta sentitunaz, esan duzuen danakin. Humore gile tristen asuntoarekin ere bai? Gehiago, nik... Zatitxo bat bakarrik entzun dut, osea, nola, tokatzen zaizunean egite egun hortan zaudela... Ni egun hortan, egun batzuk eukitzen doraz, egoten azela... hain urduri edo ni daukat sindrome del impostor esaten dan hori, ez? Beti pentsatzen dut oso txarte egiten dutela, planteatzen dut, benetan nik dedikatu behar naz. Igual ez naz esan behar humoregi, Zeinek sartu digu hori buruan? Kotxian buruan. Deno daukagun zerbait da, osea... Nik behin estetik buzi olako gauza bat, anagoitian pare bat bolotan egon naizela, jendia bolua bukau, zutitu, txaloka, eta zan hasten, ze klaro, zu hasieran itezunean bolo bat, gero gehiago hartzen zoaz esko, baina zan, lehengotatik esatezula. Kau, ja, geizki ditutzen zara hori. Jendia txaloka, zeaten, dedanak, segundura par... Bai, suerte eukidot. Suerte eukitzen dut, ze normalean publikoan oso feedback ona izaten dut, eta baina egia, adibidez, Ostiral hontan daukat Donostin, ez? Hemen, bueno, Donostin. Anoetan, kalergune. Eta ja, kalo, egun batzuk gaixo egonaz, Bizkarreko mina, kriston gripe, baina gripe bat atrapadot, baina, nik uste nun gutxit, ja kajala noia, ja hilen gonaz, ja directamente garbitxu gonaz, ja está, ja bizitzako pentsamentu guztiak oroitzapenak, semiari, ez gertatzen bada, bai, zeo ze gertatzen bada, lasa, jaitxak ondo zeintzuko zetxo. Baz pareia aurretik lana guztiakin, danak egin da, eta, claro, pare bat bolo, bertan bere utzi beharra, eta nitzako hori da. Da honi txarren ante orduan, oso gaizki pasatu eta no, ostiralonera begira, okojonata nago. Akojonata, monja bat bezala etxean sartuta, esotzitze, ez dakit, ez gaixotzeko, inork ez errespegatzeko, Bizkarreko mina, denpoa guztian beroa jarrita, osea, 80 marroteko atzoat bezala, ez dakit hartu bestia enantiun, beta, holan nabil, egunero, ez dakitze ariketa egiten, osea, bizitza aldatu dut guztiz. Bakarrizketak direla testirela. Bai, emanaldi horiek beti presio hori eranzte dute, eta azkenean baukazu ardura puntu bat. Bai, eta guantzan urtean oso ondo, baina zentutuko nezan dute, asko sartu naz, bapatian, eta edo nun momina daukat, eta... 2006 ira, bai. 2006, gogor etorri da, baina ikuste gero oberantz jungo dala, okerrerantz badoa. Hola hasi, eta gora. Eta gero ja aurrera. Baina bai, eukitzen dola eskresi momentu horrek, gaur hori, edo egun bat, oso ondo osoa zela, dei bat jaso etxetik, ez dakit, semea, ez da dola ondo, eta 15 minutura, holtzare igo behar dozu, eta barre eragin. Esaten dozu. Osea, eta atera eta egin. Atera, egin, topera egin, jendea txalo, osea, pasada bat, baina momentu horretan, esaten dozu, zen moment, ez? Bueno, lan guztiz eta auke beren. Ebisa faltzo, bai, nahiko faltzua gea aspektu hortan, osea, eske berez kriston faltzua gea, ni beti esatetela, ez dakitela faltzua izate, baina hain naiz konturatzen ze falsa, eta barrutika. Impostora batzuk, bai. Dakazu, jo que se, bai, aktore bai. Holtzak hori dauka. Bai, holanda. Eta batzutan, bai. Esaten unana, adinagat bat, ni nire kasuan, Ba, adibidez, esan manun bertso afari bat ez, baina bakarrizketa saio batera joan, eta gero igual afaria, ez? Bai. Eta afarian ja jendea, bueno, animatuta, eta ni nago ja beste fase bat, bai. Niri hori ez pasaten. Ninaz non-stop, ninaz kotxe eskoba. Nik afaria zertako. Monologoa eta gero, poteua eta afaldu denbora galdu. Hola nintzen. Ana, badakizu, hola nintzen. Azartu zara. Baina, haizu, gauzak aldatzen dira, eta oain, esatet, klaro, 20 urtekin, bai, geratuko nintzen, bakarrizketa eta gero hor, baina, enuenin 20 urteekin, eta oain, Zezaten dezu, berandu hasi zaizla bakarrizketak egiten? Bai, dena egiten. Zua natxu noiz hasi zeinan? Gogoratzen zea zure lehenengo... Bueno, denak hasi gara guantxe, bai. Gogoratzen zea zure lehenengo ikuskizun... A ber, gogoratzen zea, etzago... Lehenengoa bakarrizketa holan holtza baten gainean inuna, Arrasateko gaztetxean izan zen. Bai, etzaren gurek erin zestuan? Ez. Joa, Nacho, ja, ilusioak endo jazu da. Dizeban bezatzen un lehenengo aldeia zestuan zala. Ez. Dana nerea. Dena zestoa. Zestuan irugarrena izan zen, baina egia esan onena ere bai.
Ez, esan zen, Arrasateko gaztetxean, batek esan zidan, egingo zenuke monologua, bueno, barra librean inun lehenengo aldiz. Osa, lehenengo aldiz telebistan inun. Eta oso gustora sentitu nintzen, esan nun, ostia, igual hau, nahiko nuke nire bizitzarako, nola ez dut egin lehen hau, oso ondo sentitu nintzen. Eta katarsi feminista neska bat Amaiak, Arrasateko neska batek, Katalunian bizi da bera, eramaten proiektu bat da, eta, bueno, horrein genitu nonintzan beitak eta biok argazki batzu, argazkiak. Sexy, gogoratzen ditut. Eta, bueno, lodiforiaren aurka, eta holan, eta, aurkezpena egin zune argazki zezi, aurkezpena nahi zunin, egindako proiektu horrena, eta egingo duzu bakarrizketa? Eta esan, nik ez dakit ez ezaten. Osa, nik ez dakit, egingo duzu, abestuko duzu, Tina Turnerren, venga, nik, klaro, ez dut egingo, gaina arrasaten, zen, 18 urtera arte, bertan bizizan nintzen. Gauza asko inditutan lehengo aldiz. Hau ere bai. Eta horri izan zen, lehengo aldiz, holtzen egin nuena, eta esan nun, ostra, ze ondo. Eta hor, bai, da gero ja, bai, Ainhoa Vitoria bertan zegoen be bai, eta baina Antxonek behar zuen, esan zuen joneska bat, eta Ainhoa Vitoria esan zuen, jode, Ana, da Antxonek, bai, da hombre, Ana, eta hola, da Antxonekin hasi, eta gero zestoa, eta gero eta oinemen. Antxoni askotan izaten dugu, kulpa berea dela, dena beratzetik hasi gala. Bai, egia da. Ni ez. Zu lehenago? Bai, egia da. Ni, barre librean. Nik Aitziber eta Ion Plazaola barri libra egite zuenia, jende ez ezaguna. Bai, gogoratzen az, zurekin. Bilok egon gina. Asko gustatzen. Nahi duzu kontatza barri libreko niri esperientzia? Hori ere gaizki? Kriston polita izan zan, nik horko olatuai heldu nion, estirando el txikli baino bueno, amaier arte. Hola ikasiet, inala. Harremana nuen orduan Plazaolarekin eta Aitziberrekin, Antxonekin egon lanean, barri libre hasi behar zan. Eta nik esan nuen, nik probatuko nuke, gaina badaukat monologo bat, pentsatuta, baki zerri buruz hitz egingo nuen. Deitu dizu ezuei? Ala! Ez? Ez zidaten deitu, eta gero, klaro, nire inguruko guztiek egin zuten, pasazan mundu guztia. Bai, baina edo, no? Ni, ez ezagunak bai. Osea, ez ezagunak. Niri alderantziz, beraiek eta nire, nola ingo dini monologo, eta monologo utza zara zeuta. Ni tristea. Eta, baina... Payaso triste. Payaso triste. Bueno, lasa, internetik ateatzen da. Bai, atera. Nik uste ez dozula ondineko supera, baina, bueno, denbora daukazu. Bueno, ez da inbeste, ya nahiko zarra zara, baina, bueno, lasa. Efectivamente. Ostras, jo, ni horrei esker, totalmente bu. Ez que izan zan, barre libre izan zan, oxigeno puntu bat, eta eman zion asko gaina. Asko. Humoreari, gainera pandemia garaia zen, pandemia eta gero atera eta bai, ez egon publikori gogoan dut, bai, distantziak mantendu behar ziren, gauza asko... Bueno, Sami, nik osat esango zut. Gogoratzen oso atera kontuak elkarrekin lan egin duen saio hura oso anekdotikoa, por cierto, nire aldetik. Ez dakit ezagutzen dezuen saio hura atera kontuak. Arrakastatxua, inon saio arrakastatxurik izan zen, hori izan zen. Urtetan, zematen ginean. Nik uste 2018 ero izan zala. Eta hilabete pare bat onginean. Hombre, a ber, nik aurkezten nun, eta aurkestera joan orduko, geratu nintzen aurpegi erdi paralizatuta aurreko gunean. Aitziber, Garat eta biok atera ginen parrandan Donostin ostiralean, bueno, parranda, zeo zehartzen, parranda bihurtu zen. Eta junginan loitera, nik ostiraletan askotan Donostin pentsio bat hartzen nuen, ze bueno, lan egiten nuen hemen gure kasa bukatu. Lekillo eragun. Claro. Nik kriston zan ere bizitzako ametsa, saio bat aurkestia. Osa, txikitatik, osa, nik uste dut aman tortolatik urten dabenetik hori nahi nebanein. Eta superposik, eta oso emozionauta, Sabin bertan zinen zuzendaria edo, Zuzendaria orden egon hasieran, bai. Eta superposik, eta emozionata gaina ez neuan ez da urduri ere, osa, kriston goguakin. Oso proiektu polita zan, lantalde oso polita. Pasada bat, jende gaztia, oso polita zan. Eta, bueno, azin maz, esan izan parranda ere, trago batzuk hartu zin maz, eta, bueno, junginan horra, eta horrengo gune, gauean okan hotz, eta ez natu nintzen, begia negarrez, eta lekitxoraino begia negar, eta etxean ahola, bapatean. Ostia, zer daukat, tio, begia negarrez, begiratzet, eta joan izpilura. Ez, hor Googleen. Joan izpilura, eta ikusi haber kinu eitzen du, oza, haber, imposible. Osea, nik uste nuen iktus bat zala.
Bueno. Bitu nire gizonak, goizeko 10etan alian nintzen, arratzaldeko 6etan konturatu nintzen horrekin, arpeira beznau behituten, ez konturatzeko. Osea, arek zer dokaten bertxaban. Osea, Joseba, nola begiratzen nazu, tío, osea. Juten eta azkena zola eta imposible holan. Danik, kriston atakiak, ambulategira joan, ze pasatzen da, ikusi, hola, Hola. Argazkiak dauzkat, osea. Bai, egunean bertan bidaltzen zizkigun argazkiak. Oso Eta baina eta gero, hola estrenau zenun? Ezin izan nun, claro, imposible, holan, osea. Eta beste gazte batek Inigo, aurkeztu behar izan zuen, Inigoetek, osea, pati, gaina jo nintzen ambulategira eta medikoak. Dani, baina hilingo naz da berak, ez dakit orain. Gainera, gogoan dut esan zizutela, hau pasako zaizu agian bihar? Bai, asteleneako ondo zaude. Edo ez. Edo agian asteleneako luzerako. nik uste ondo gongo zarela, eta ja, asteleneako urrengo unean altzatuta. Osea, okerrau. Kerrau, eta astelenean okerrau, eta ordan hitzako izan zen, kriston disgustua, negar, osea, txartu, eta dana izan zen hotz bategatik, Neukan otitis bat lehendik, eta hotz gehiago sartuta, kriston hotza inzun, eta hortik, kriston... Gaur enfermerak ditugu publikoan. Bueno, eskerrak, porque nirekin edo zer gertatu leike. Eskertzen dut nahi tekarri dozu ez ez. Gaur salbugea. Bai, ambulantzika pondukago. Eta hor nun, gero, bueltatu nintzen hilabete batera, atera kontuak aurkestera, eta hor, einun, nire lehengo bakarrizketa, Zezanien, bakarrizketa batekin nahi dut hasi. Hasiera baten, saioa izan behar zen, bakarrizketakin hasi behar zen. Humore saio bat zen. Bai, eta niri ilusio gehien egiten zidanen zen, hasieran bakarrizketa egitea, bueno, fuentek eta guztiagoak egiten, bezala, nire ametsa hori da, izatez, ez? Olako bakarrizketa batekin hasi, eta gero, eta esan zidan Aitzolbaren eran zuzendari txit goren zoragarri, Aitzol zan, esan zidan, noski bai egingo duzula, eta kontatu nun, bakarrizketa hortan, ze gertatu zitzaidan, ba, zabez, 5 minututan, eta hori izan zen izatez nire lehenengo bakarrizketa. Wow. Hortxe. Atera kontuak. Joan, Natxo, eta azkenian ere, humoriatik eta hori dana ditzitan, oso guainik egia ez, gauza gehiagi dakit, informazio gehiagi dakit. Igual bai, konfiantza handia, Ze konpartio deu, baina... Osea, amatasunei buruz asko itzin dezu zuen artean? Ni ez naiz pesada bat ama, ez, eta ez, baina joegia da igual ez dula komentau, zezu azkenean, ama izan zeina, osea, ontzea kazetari munduan ez, kazetari jasea, baina. Eta lanian, eta azkenean, klaro, hor, ze suposauzun ama izatia, gero lanea huelta. Ba, lanik gabe geratzia. Bai, Lanik gabe geratu zeina. Bai, ni informatibotan egiten nulan, eta... Orduan geratu nintzen manexekin, eta nahiko azkarratu marri zenun baja, ze guztia botaka egiten. Osea, zekulena ez egon hain argal. Osea, nintzen nahi gabeko bulimika bat. Osea, holako, bai, egun guztia botatzen, zuzeneko, eta oso gizki pasatzen nuen igual erredakzioan, gaina komunak oso urrin zeuden, eta, bajartu behar izan nuen, gauza evidentengatik. Eta, arrazoi evidentengatik. Eta gero behin umeak inunean, ditu nun esaten, baina presnengola lanerako eta gaur arte. Wow. Bai, holan izan zen. Gero, oso, jetzartu nintzen programa, hortik urte batzutara, urte batzuko nintzen umeakin, ez daukan lanik. Eta gero, hasi nintzen saioetan, saio ezberdinetan lanian, eta oso ondo, oso gustora, baina oso gogorrak izan ziren lehen urte horiek. Kriston krisia zegoen gainera hemen. Bai, ez dan gara jona. Kristona pasatu genuen. Aurreko saioan Xabier Euskitze etorri zen. Bai. Ona? Eta okerrez banaiz Xabier Euskitzekin egiten genuen Euskal Herria zuzenean. Bai, eta han moda aditu moduan etortzen zinen. Bai, kolaboratzaile bezala. Bai, orduan izan zen, orduan, bai. Hor bitu, Euskal Herria zuzeneri ezker sartu nintzen programetan lanean. Ze, Agus... Ezenarrok, batematik esan zian, redaktora bat behar dut, eta beira, Ana, goitean ikustet, eta hola sartu nintzen Izarrakalean programan lanean, eta Izarrakaleanetik gero egin ditut horrekoen kontatzen da, 20 piko programa, barbaridad. Wow. Bai, eta esan du lehen Antonio, ikusten zula bere burua, ez dakizen bat urtekin, 29 etxea, ez dakize... Bueno, Antonio exageratu bada, bai. Lan finko bat, 54 urte ditu.
Eta pringada bat, Bueno, ama zara. Humore gile, txorien, zuzendari, bueno, ama naiz, bai, hori bai. Hori bai, etxea ez daukat, bankuarena da. Baina badaukat nun lo egin, eta guzti hori. Baina hori lan finkoa eta nik ben ere buru hola ikusten nun, ez? Bai, hori galtu barren zuen ze irudiote zenuen, ana txikitan ze ikusten zenuen. Nik uste nun izango nintzala aktorea, oza hori. Bueno, ondo gaz. Bueno, aktorea zaitzua. Baina beti nahi izan dut aktorea izan. Gero, bueno, kasetaritza munduan sartu nintzen, ze asko gustatzen zait ere. Eta... Adarret aktore bezalare, anatxun, monologotan, nik flipau dut. Nei igual gaina gustatzen zaitena da, anak, monologotan, iteitun azento eta kantau eta... Ez que zon interpretazio pila bat zartzeu, ez que harritxuta lagatzeit. Bai, nahi gabe, osea, uste nintzen dago lan. Bai, kriston azento eta me encanta. Da, zuri, amatasunatek itziten egala eta hola, bueno, nik uste zu gidoi, ez da, bueno, igual zuri pegatzei zu gidoilari ona. Zu, zezango zenuke, gidoilari obio zehala, ze bakarrizketak iteak orduan ez, gidoilari ona zea, edo bizitza interesgarria dakazu, edo amatasunak ere igual eman dizu, ez, zer esan, zer nondik hartu humoria, ez, Anatxu? Nik uste nire bizitza dela oso anekdotikoa. Eta dakit gertatzen zaizkidan gauza, bueno, batzutan txarrak eta askotan hortatik humorea egiten. Eta hori da, eske, a ber, nork tragatu du ahoko aparatua? Hemen badau norbait? Ez, ezta? Ba, nik bai. Nire senarrak ere bai, Osea, eske haze bi, Baten bat kantarilla batetik bera gauzi da. Bai, ni bai, ez? Baina, edo zer gertatzen. Ze suertea, ez? Gero kontatzeko materiala eukitzeko. Claro, materiala larrei daukat. Azten az, da, bueno, igual urrengo monologo hau, baina esko hori da, no? Osea, anekdota danak ezin ditu kontatu, baina egia da asko. Gauza asko pasatzen zaizki. Zer ikustet hori da launa zuen monologo bat ikuste jutezea, da ja imaginatzezu beha esaten nahi dan hori, baina hau serio nola pasazaio pertsona bati, nola ze? Posible da, ana bizitza posible da. Katana zure ikuskizunean badaude hor batzuk, anekdota batzuk, ez galdu. Ez padozu ikusi, Ba, ez galdu, gomendatzekoa da. Azkenean jendeak imaginazio asko daka, egia da jende asko, humore gile bezala, gidoilari onak dira, eta bueno. Bai, a ber, nik esan behar dut nire nazela, bape, honek oin daude, monologo, oso onak, diala oso kuadrikulatu makina batzuk dira, oza, asiera, remati. Ni ikasten ari naz. Nik eitzen dut, urteten abena. Ez naz, bape, orduan esan horrek daukate benetagon meritua, osea, kristonaria, kriston lanketa egiten dute, kristonek. Ez dut uste hori da nik ez dare benetako meritu. Osea, azkenean bakoitzak beria. Bai, hori da. Zaten ari zan eri nik zuri zaten dizkizutan. Ara. Maria beti, esketan nik esaten dut. A ber, Maria, gu beste estilo bat daukagu. Gara oso impulsibak. Nik ez dut eitzen monologo bat. Naiz eta estruktura berdina izan, oso ezberdin egiten dut leku baten edo beste baten, ze ikusten duzu publikoan unuen, edo sin más nik beste egun badaukatelako, edo improvisatzen dut barbaridade bat. Bitu, nire bikotea askotan etortzen da nirekin, da 50 piko garrenean aurreko izan zen. Ez que gaur improvisain duzu, baina zelan hostia, eta barre etxen dago, Hori da gure estiloa pizkat. Eta publikoak asko eskertzen duena, baita ere. Bai, bueno, danetetik egongo da. Etorriko da publiko bat esango duena, baina puta mierda. Hanak egin duena, seguramente. Baina gero beste asko... Estilo kontua dela, eta egia da batzuk daukagula joera edo erraztasuna edo etzaigu hainbeste importa gure anekdotetatik tiratzea, ez? Edo nik baintzat asko kontatzen dut. Oso... Amak asko eta ez, nola kontatzeko zua birrati, no? Hau honi ninguno. Baina, eta beste batzuk agian beste estilo bat dute, ez? Baina, nik eskertzen dut eta kasi terapeutikoa da. Bai, niretzat ere bai. Ez que gaina jende asko hori esaten dit, terapeutikoa dela. Ez konturatzen zara, hostiaz, nire gertatzen zait, normala da, ez da, niri entzuten abenin esan da, bueno, horren aldean normala da. Eta oso identifikatuta sentitzen dira, eta nik uste baita, gaina, adin batera heltzen garenean, niri berdin zait, jendeak ze pentsatzen. Bai. Niri, ez jat importa, a ber, Xabi, nik kontaten dora zendanakin, ez bakarri monologoan, bai Instagramen, niri berdin zadana. Nik horre asko ikasi beharra daukat. Nik benetan horretan bai egin dutela lanketa bat, eske bardin jak. Azkenean egin joan berra, zan dut, nik bizito zuen azkenean zer esan nahi mondot beti. Handi jana zelako, lode jana zelako, oso moderna jazten itzalako herri txiki baten, arrasaten ez dakit zer nitzalako, oza, beti zeo zer, ez? Orduan, bizitza, eske, ez jat kreatu besterik hori eitxea baino, orduan, eske, portolatik pasaten jatzezaten baren. Bai, oso identifikatuta sentitzen naiz, baina nik ez dut hori kasi. Eta batzutan sentitzen dut gainera, adinarekin
okertzen ari oten izen. Benetan? Bai, hor nago, borroka horretan nago. Sabina. Punpairez laguntzen dit, Bai. laguntzen dit. Honek lagundun gotzu, Bai. Aurrekoan intzun, bueno, ingenun Jesus eta Judas eta hau, Xabinek intzun Judas, bueno, Anatxu, bertzeio bat handik ez dugu, ordiziko YouTubeen jarriko dugu. Ba, Xabinek gero damutze zan, zerrokero zijoan, eta hau, jaseon, Xabin gaixoa zeon. Ze, karo, ja batetik aurra rokero jazten bazara. Ez, nik uste dala plazako momentuko hori gustatzen zait. Baina nik gero arrasto digital horrek, usten dit pixkat horre... Ulertzen zait. Karo, ez da berdina. Gaina zuzeneko batean, zuzenekoan aurrera. Holan zagozunean, edo, igual, morengo desberdina. Desberdina, bai. Baina arrazoi duzu, ez da berdin, horra beti da erratia eta telebista ezberdina, antzerkia eta telebista ezberdina, azkenean hori da, eskoten nahi dugu antzerki bat, gero ikusi opera bat ikusi zuzenean, edo YouTubeen ikusi, ez dago inungo zer ikusirik, ikusi behar da zuzenean, opera bat ez dut ikusi. Egia da irratiana... Ona bada, Irratiana geldik haimazte demora egotigata nervioso jartzeko. Ni lehenko aldia, irratiana haimazte demora egila da, tente otia falta motatzatela. Hombre, zuk bai, Maria. Elektrika utza zara. Bai, erraru. Geldi eukitzeko nizuen, baina ziur zauzu potosa. Geldi, eta aurreko saioan euskitze torri zenean, isilik. Ze, karo, euskitzek... Karo, arepe berba larrei asko. Bai, zoragarri izan da. Ba, zoragarri, izan da. Izan da. Oso gustora euskitzekin? Oso, esan dira mesedez berriz etorri behar duzke, eskenean hainbesteak kontatzeko. Bai, esan dugu gaztiak ez dioela ezagutuko, bere ustez dia, bueno, gaur egungo gaztiek ez dio, nola ez, Bueno, bitu emendazka uneskia gazta hauek eta euskitze bakizu, xaber euskitze bakizuen ordan, ez? Zenik ez daki. Hori ez da benak ezagutzen, ba igual, bizkat kulturarien edo kontuz, zerbait izkutatzen du. Edo kontuz, ez? Naski bai, ez, xaber euskitze mito bada, eskenean hemen, bueno, ez? Moral herrian, ikono. Ez dakit, Maria, zuk erantzun duzu, amatasunan ingurun eta... Bai. Azkenengo aldiz bere bideo hori jarrizuna ere TikToken, Instagramen berak euskitzen. Galdetzen zenioten, horri buruz. Ez dio. Arra girua. Ikusi neban, desan eban. Tu maia, hau ingo da, ikusi neban, lehenengo ikusalditan. Hau birala ingo da. Puto amo. Badaki. Arek badaki zerrein. Badaki. Ematen dago, eske euskitzen ikan sarran jende gaztean. Euskitzek memea izan nahi du, euskal memea izan nahi du. Euskitze fenomeno, bai. Ba, nik uste ez dakit. Zer? Ez dakit, amatasunari buruz eta nahikoa, ondo? Amatasunari buruz ez dakit. Dudarik geratu zaizu? Ezken eskan gauzak galderak apuntauta, ez du ez zarrezan. Gauzak apuntautan eskan eta... Amatasunari buruz ez dizut ez zarrezan. Nahi badu joztu zerbait galdetu? Bestakit, dudaren badaukazu golan. Bitu, karri nahi guztu ekarri. Ni beti izaten dut, ai, eski ama izaten... A ber. Ni umi eukine banian nintzen nahiko inkonstiente, nik uste. Ogeta benetan, ogeta betzi urteaz keston ilusinia sekarren eban, eure bizitzako maitasun guztiakin eta keston ilusiakin eta hori, baina konturatu nahiz, ez neukala ni puta idea. Baina hori da, ona, azkenean, ez? Osa, azkenean eitzen dozu, osa, beti ezkein bar da horrela, nola ematen dizu, baina hain berandu etxera. Beitu, tortolin ipintzen. Zu nahi dozu nahi, eta zure umia aterako da, osa... Humore gila bezala, bakoitzak bere estiloa du, ama bakoitzak edo familia bakoitzak bere estiloa izango du. Baina, inoiz, eta gero esaten dut zuenean, bueno, Maria, eta zu noizko... Mania puto hori ya está bien. Gorputzei buruz hitz egitea, besteen gorputzei buruz. Besteak noiz ama, noiz eskondu, noiz bigarren umea, noiz hirugarrena eta noiz zer egingoten utzi pakian. Ja gauza horiek ja modatik pasata daude, ja beste era baten bizi gara, eta nahikoa da, ya está bien. Eta noizko umea, inoiz usto nahi duki. Niri izate usten, bigarrena, noizko bigarrena. Ostia, leginak eitzen doraz. Un gustino follaten, tío. Un gustino txortan. Ja, tortoli bedaukat, baina ez torten. Eta bateri izan dut, oin da, bitu, bigarren ekartzen ari zure lagundanak, eta oin da gaina, era de chicas, zen nahi zuten ezka ekartzea. Ke era de chicas? Eta gaina besteekin batera, gero parkean eta lagunak, eta izateko, eta planifikatzen dizu beraiek. Oso gorra da, zetzuk nahi dozu, eta gaina ez dozu karten, da zen bitu, tortoli gorritxuta daukat, esan dut, txortan etxen. Nik beti izaten dut, erantzunen dela, saiatzen gara, eta ezin dugu, edo olako zerbait, eta moztu, txak. Eta gaina esaten dizute, bueno, nola ezin duzula, lehengua 6an ekarri zen dut da, hori izaten do nik, hortzegaitik ezin dut bigarren ekarri, nik behiru nahi nebazan 3 euro lau. Baita? Eskerrak ez ez. 3 euro lau nik, ni nahi zenen, bueno. Baina egia azkenean... Manes balio du lau bezala. Manes da, hostia. Kristonumia dauka, hori ja. Ode bat ona lau erdipurtiko baino. Bai, ni laugarren anaz, da nire amak esate ban.
neskia nahi nebala, hemen daukat! Beste irura mutilak, eta zaten zuen, ze karri do Nikola. Baina egia azkenean, jendiak ez dakila ama izatia aldezun, igual prozesu baten zauden, jende asko ezagutzatela prozesu baten da ona ezin, da esatezu, ostras, ezke pertsona horrei igual aizea presillo bat zartzen. Hombre, eta aurpegian, hori jendia ire gero aurpegian esatezula, zeta ama nizkota. Txikula. Claro. Eta ez pozu nahi, eta hartzea, ez tozu nahi, ez du nahi. Da, nik askoten zen, bitu erabaki dut ez dut, puta madre, claro, baiet, beste erabaki bada bizitza. Ez azkenean guk egero emakume zela, oza, ni adibidez, oain, porque ni, bueno, ama, ez dakit, aitxa izango nintzake, beti esatet, aitxa, gutxio pentsauko, no? Da, aitxa izatea, baina, klaro, azkenean ni profesionalki oain, momentu batean, neo nahi detena, nahi ditutena gauzakien, eta oain, de repente, ama izango banintzan, niri batek esan. Dana mosteko zin, da berriz hasieratzea. Baina realitate bada, Hasieratik nik bizizan nuena, Bai, zen izan zian batek, ez que oinu mea ekartzen moto oinu zondo naho, hemen informatibotan zuzenekoak. Sekula ez da momentu hona, Ana. Bale. Bale, pues, guztu tika gogoratzen dela esan zela, baina, sekula ez da momentu hona, okerren eitzan da dezelo. Bueno, baina ez ondo, ze gero, bizitzak beste leku batzutatik eraman, hor jarri ditu izan manu, gaur egun igual, ongo nintzen orain dike informatibatan lehen, da jo, izu zenbat ikasi urte guztiotan, nok ez eusten niri, umore gile ongo nintzanik, hainbeste gauza ikasiko nitunik, hainbeste gauza ingo nitunik, hainbeste zai, eske pasada bat izan da, atzeratze egiten badot, ze askotan zen dut, nik ez dut egin ezer, igual beste batzuk ikusten, tipo honek lortu du hori, nik ez dut egin ezer, eta gero, aurreko baten izan zian batek, hasiko gara pentsatzen zer indozun. Ostras, eske zema gauza indoraz. Tarteka hartu behar da demora eta esan. Eta esan. Zer, da, egin dodana. Bai, zabin egin behar da. Ze beti gauza azkenean zen ez dut egin ezer. Eta gero lorpenak emateula besti dalakara al publiko zein dezu, baina jonik adidez, 2025an argi dakat, lortu deten, indeten gauzik eharrena, guaiena, malku bateatze zait, kuadreiako kintakuak, bueno, gu kuadreian herri txikitan, dana naztuta, kintakuak jungenean bastanea, bastanea ez barkau, labasti da. Jungenean ostiraletik, bai barkau batetik, hola bizen nahi, igualtzia noa ze, punti inetela. 11 pertsona, etxe erraldoi baten, ostiraletik, astelene, horik ez da lorrua da, aste artea, holako lagunak euki, holako inguru bat euki, izan zan, lehenengo egunian, lehenengo egunia jasozarrik eman zigun, klaro, aiatzen zea, bigarren goizean aurpegi herria doa. Bai, gubezala bodegara aurrengo egunia. Bodega nekan, nita laguna hondikan txoro aiziakin, bodega, nahi lagunak, Maria, eske, bale, ja, lotzen eiz pasatzen, beste lagun bat, ondo, Maria, pixkat, girua izematen, nita lagunak, ze ondo, hori izan zan? Hori izan da, 2025an lortu zuen gozeri. Ba, ez da gauza erresa, hola lagunak batu eta... izan nintzen zorion txu, ez diteman olako zorion, gero hori, igual hemen ez dao, zaretan ez dao, inun ez dao, telebistan, ez dakik, hori da garantzitsua ez dao, baino da, wow. Ba, nahi 2025 eman didan honena, da, nire joa. Ez ipinizo, bari zuk errementako nabe. Ez que gogoek arten hau miek arte, bueno, ezin do, de hecho, menopausia nago ja, baina justu gogoa, Eta ikasi dut, eta banekien, susumuan eukan, eta konfirmatu dut, osaba izatea gustatzea dela. Osaba izatea, bitu, ni dauzkat 6 hiloba. Claro, laugara, orduan. Eta da pasada bat. Ni oin nire hilobekin ibiltzen az parrandan, kriston laguna gara, bai, ezautzen dituzu. Ez que familian asko goten gara, orduan, ostiraletan izaten da nire hiloben egunan, orduan egoten az, Maia, Maite, batzutan Katali, eta ez dakizu ez lakondo pasa, ez que niretzak hilobak izan dira, ez que munduan ekarri naben honena, manez, evidentemente, baina hilobak. Eta imaginatu, beraientzako izango den, izeba anakin, parrandan ateratzea. Parrandan eta edozer, azkenan edozertarako hor nao, eta eurak be hor dauz. Baina edozertarako, eta hori da, pasada bat, ez que ze ondo, hilobana. Bai, osaba izeba tituloa. Da, gaina, esan dozu, bueno, pizkaten ibilita, ala bengo. Etxea, gauean etxea. Ya está, hori da, maravilla bat, bai. Eskerrik asko ibet, nera nahi. Bueno, bain gonbidatua, urrengo gonbidatuan, eske, Ana. Eske, ya bukatu dut. Hemen dazko gonbidatuak, Hau da, hola. Osea, pimpu, ya. Pelota etortzen bezala, pumpairez. Hartu bota, eta esko, bain dako gonbidatu bat, aina hona rioza, ez ditidatzi beste bat. Oain dako gonbidatu bat, oso berezia da, zuzen dator, Gasteiztik. Baina, Ana, Ani Junin berda. Ana, izeri, bai, claro. Baina, lase, erizainekin, erizainekin. Zerbait pasatzen bada. Ondo nao, eskerrik asko etortzea. Plazerra izan da, musu handi bat. Maitxe. Eta Eta pumpairez tope.
Eta esan duzu, oso ikustaldi gutxi. A ber, zer nahi duzu, hasitzaia goize ikutu. Geldi inbirtira ez gauzak ondo. Plo, eta holan jungo zaria. Hala, mos handi bat. Gerrik asko, Nacho. Maite zaitugu. Ja, es que egongo zeina mestain beste dezatezu jo, ja, bai. Etorri behar du lekeitiotik pertsona gonea. Honea, Dios. Onta. Me pongo guapa, me pongo mona. Bueno, hain egon bidatu oso berezi da, kau, Xabi? Bai. Gazteizetik dator, bai. Gazteiztik aldator. Bueno, Gasteiztarra da, ez dakit Gasteiztik datorren, baino, ez da inumizidan, egia esan, baino, bueno, gaurkoan, zue guztiokin, Iker Ximenez jauna, aurrera mesedez. Bai, mesedez. Sartu hau. Sartu. Eixo, Iker. Arratsaldeon. Zerbait daukazu hilan? Ondo? Bai. Opa. Eske jarri du zinta bat, botatzen ari aurpegia nola atzera, da maiarratutxo bat hori itxaroten, egon dela arazo tekniko batzuk, eta kanda aurpegia horrela, sabes? Ana bizela, paralizia. Hori, eske entzun dut eta orain nago beldurrez. Ez ondo, a ber, begia itxi bat eta bestea? Ez, nola horrelako sentsazio bat, ez? Da sentsazioa? Ez dakit. Bueno. Bueno, Iker Ximenez naiz. Ongetorri, Iker. Misterio zalea. Misterio zalea. Nahi duzu jartza misterio musikila bat edo? Bai, favorez. Antziko jogo pixkat. Hola. Ostras, el cuarto milenioko tipo hau bezala? Ba, anai bizki. Ni Iruñakoa, bera Gasteizkoa ni Iruñakoa. Gehiago jarri daiteke? 33, 2, kapikua zenbakia. Alfabetoko C letra. CC. Creative Commons. Creative. Sortu. Izan. Egin. Jaio. J. ¿Tú estás John Maia o...? Jainkoa. Jesus. JJ. Hemendoa gaurko galdera. Zergatik hil zen 33 urterekin Jesus. Aldaketari, aitatasunari, txakurra izateari beldurra zion. Berak uste zuen nagusi izan da Elizaren proiektua alde batera utzi beharko zuela. Zer gertatzen da 33 urteak beteta. Zein da arazoa? Gure burbuina, gobernua, txoriak robotak direla eta gaza botatzen digutela. Hori bai, hori entzun. Txalo bera. Maria, mesedez, itzuliko didazu hau, esan duena. Bueno, 33. Que nietzako kriston palizada, horrelako hausnarketak. Bai, konturatu gara. Zein da... Beraz, a ber, nik ulertu dutenagatik... 33 urtekin hiltzen, zergaitik, presilua, ja, txakur bat erosi bertzun eta... Zuk zenbat urte dituzu? Aita izate dut. 29. 29. Nik 33ak pasa ditut. Egia da momentu kritikoa dela. Bai, 33, bai, Jesu Kriston 33eik hor gehatzei. Beti zate dizu, iristen zeanean konturatuko zea. Hala, Kristoren edadea, Kristoren edadea. Ez Kristoren edadea, en plan, ze ona Kristoren edadea, ez. Igual idingo zehala. Ja. Eta ze gertatzen da, zein da zure konklusioa, ze... Ez dakit, ni hain nintzen pentsa, esan. Ez nik ez dut konklusiorik egiten, nik botatzen ditut ideiak. Konspiranoiko bezala. Konspira, bai. Ni botatzen dut. Eta esfortzu bat dauka hau batzetik, Diot. A ber, entzuten da? Hau zen nire hausnarketa. Ja, hori bai. Gaur ontazi joan programa, okerez banago, ez? Bai. Ni kolaboratzailea naiz. Bai. Asmatu dezu. Zuk zenbat urte dituzu, Maria? 30... Bueno, Amar, amaika imar ditut. Bale, esango dizu. Bai, esango dut, a ver, osea, guai, tu. Gaia, pixkat estirando txikleiteko, baina 33ari beldur diozu? Nik
a ber, pelau iteit, baina ez eski bakoitia gustatzen bikoitia nahioet. Bida. Hori igual, osea, otamabi nahioet, otamalau nahioet, otamairu, Hogeita hamaika baino gazteagoa orduan. Ez, politxagoa, zenbakia politxagoa, agian... Ez da. Ez. Hori, izan daiteke beste hausnarketa bat. Bai. Beste hausnarketa bat. Ez? 29, 30 baino zarragoa dirudizu. Ez que ez da jakiten. Bueno, bai. A ber, bida, nik esango ditut gauza bat. Nik uste dut Jesukristona asunto hau... Osea, igual etzu nahi 33 pasa. Gaur egun ez dakizu egitze gertatzen zaizuen, baina 33 urte inguruan daudenak jendeak zeiten du. Ezkondu, etxeak erosi... Bueno, erosi gaur egun ja inorrek. Hor ja beste fase bat sartzen geha igual, Eta humiak ez, eta que tuak ogulua kongelao, porque vamos, humiak Ogulua kongelatzea. Bueno, baina erabakiak hartzeko garai bat izan daiteke, eta igual Jesukristok erabakizun, bueno, bera, gurutzera eraman, ez dakit, laguntzen nahi naiz, Lagundu, favorez. Bai, ez dakit nora joan nahi duzun. Nik hausnarketa bota dut. Zuk adibidez, zure inguruan nabaritzen duzu hori, esan nahi du, gazte jendearen artean nabaritzen duzu 33 urtean, tan aldatzen dela zerbait? Bai, ni laguna galdu ditut, dena. Bez? Laguna galdu dituzu. Esango nuke laguna galdu ditut. Ilea eta lagunak, hori gertatzen da. Ilea eta laguna. Bueno, ya momentu... Ilea momentu zau. Ilea ondaukazu. Hago tira. Bueno, gaur pixkatu izaukazu, baina... Ba, txikitati ditut, harrera hauek, no? Vale. Zure inguruko jendea. Bai, laguna galdu ditut, lagun batzuk ez dira nirekin gelditzen, hori baita gertatzen da, 30 urtetatik aurrera. Gurasuakin geratza jalako igual, o... Edo hasten dira kirola egiten, badela gimnasioa eta alkatzen dira beste pertsona batzuekin. Bai. Orduan hor nik zalantzak ditut, interesgarria izateari utzi diot, ez? Zaborunez, bai. Ez, hau, bueno, garaian garaikoa, eta igual, claro, interesak, lehen laguna jutezian, claro, bain zuk zer nahi dezuin, padela eta, probau dezu baina padela? Padela. Mierda, etzen nahi bai, egun batetan, bai. Nera jo nintzen da, lagunak alda behar dituzu. Ez, osea, ja aldatu dute haiek. Zuri aldagaizu ara bai. Claro, osea, nik ez dut aldatu behar, osea, haiekin ja ezin ez gelditu. Osea, behiatu ditut beste batzuk. Bai, igual da fase aldaketa bat eta inguruz aldatu behar da. Bueno, igual sanoa da hori ere, Iker. Esan dizut, igual. Edo bikote bat bilatu. Ez duzu bikoterik? Ez duzu bikoterik? Ez. Gauza gaizki dago. Bai. Nik Tinderra itia gomendatzea izuta adibidez. Bai. Tinderra nik tope gomendatzet, bai? Nik egin Grindr igual. Bakotxak berea, bai. Hori da. Ja, bai, zerbait bilatu behar dut, bai. Nik usteet. Carmen Porter bakizu zein dan? Ke ba? Ez, zure anaia, Iker bestea. Como no, es que zaitut ulertu. Vale, ez Carmen Porte o Porter. Bai. Horrelako bat behar duzu igual. Bere bikotea, ez, dices. Bai. Horrelako bat, bai, proiektu batetan sartzeko, ia da. Beste proiektu konspiranoiko batetan sartzeko. Igual, baita ere, osatzeko zure, zu planteamentu bat bota duzu hemen. Eta hor gehatu zea. Igual behar dezu, bigarren partea emango dizun norbait, osatzeko pixkat. Ze, Mariak eta nik ez dizu asko lagundu igual. Nik eske... Ez diot ezer lagunak, ja. Zaila unaiz gauzak hartzen, baina erointzaizkit eta... Hori nire planteamenduaz, ez? Ez, ni eske nola hau itzein deun... Ez dut oso errepikakorra izan nahi. Claro, hau agian hobe bukaeran, ez? Ez ondo, politxa izan da, nahi guztau zait. Zarata publikotik ez dakit entzun dan musika, ez? Ez que publikoak ez da. Bai, hori izan da, ez que hori izan da rarua, musikaki eta... Zuberez, listo horkoa, Iker? Bai, ez? Zergo jozu Antonio hori bueltatzeko mesez? Bai. Bitartan... Bueno, bai, Antonio bilatu dezakezuen, Ibanoa. Ez etortzeko bai, Antonio, mesez. Bai, Antonio etortzeko. Bai, etortzeko. Eskerrik asko, Iker. Osea, antiajuak. Kablea. Hirugarren, osea, beti gonbidatu bat daukagu, gonbidatu ona ditzen diogu, Ana Goitia. Bai. Eta gero ja, hirugarren zatian, etortzen da, bueno, iristen zaiguna. Alda gauzak alden bezala, bai. Kontua da, Antonio etorri ba? Non dao? Oain zeigu hau iten. Bai, flipao. Antonio! Dana... Etorri. Noski? Bai. Baina ez du ulertzen, komunikazio falta dago. Bai, komunikazio falta. Antonio etortzeko podcast bat inber bai, bukatzeko?
ezagutu laguna. Bueno, ez, nik hau aprobetxatu nahi dut, Mariak ere ez daki hau, baina, bueno, hemen lehenengo bigarren grabaketa egunean, ja krisi momentu bat egon zen hemen. Bai, egia. Antonio eta Mariaren artean, Egia. Nobitaren personajearen inguruan. Egia. Antoniok bere ilusio guztiarekin prestatu zuen Nobitaren tarte bat, eta ez, Maria, zuk etzen nion gehiagi lagundu. A ber, eta gero, asarretu egin zinen. Eta esan zenion, Antonio, txalo bero bat Antonioaren zat, eskerrik Antonio. Hola, Antonio. Ez, aprobetxatu nahi nuen konpontzeko pixka zuen arteko, Antonio. Gure artekoa konpontziat bai da. Ze Nobitarekin gertatu zan eta gero, gaur, bueno, Euskitzeren grabaketan ondo egon zineten. Bai. Eta gaur, ez dakit berriz ere Ikerrek eta Mariak, tupust egin dute, talka egin dute nonbait edo... Baina, helduin berdia, lagunak izan berdia, aldan bezala, konpainau berda. Nik uste dela kolaboratzaileak probatzea, ez? Hori. Agian Iker kareatzen dugu. Ez, edo igual Ikerrek itzein berdu da Mariak isileko berdu. Bueno, egon gara, nahiko isileko. Hori da arazo agian. Agian, zuk ze behar duzu, Antonio? Eskatu. Pues... Eskatzen hasi. Zaki, guionista bat, agian. Gidoilari bat? Vale. Gidoilari bat. Vale, ondo. Bestela... Bai. Eskatzea libre da. Bueno, nik uste dut ondo. Ez duaztea sarre. Ez. Besarka bat, benetan. Benetan, Hola. Benetan eman dugu. Vale, hola bai. Ja nahi duzuenean, baina hau gertatzen da, alzei garrenak. Gauza hauek hitz egin behar dira. Ekistatuta gelditzen die, WhatsApp taldean hasten gara bidaltzen aurtzea mezu... Bai. Gaur ulertu da gehiago, ez? Nahi asko gustau zait. Osa, gure artean konponditu, gero aurreko egunean baino gehiago, ez? Bai, aurreko egunekoa baino... Ez que aurreko egunekoa ezen ulertu. Nik kristan ondo pasan. Iker Ximenez mantentzen dugu, edo... Ni beste aukera bat emango nioke. Zasko gustau zait. Olako poesi kantu, klaro, publikoan oain daunak ez du entzun, baina, bai. Nik beste aukera bat emango nioke. Ikerri, eta zeko berriz, bale? Nina egut Patxi. Bai, Patxi bai onda. Bai, Patxi oso aditua, pelota aditua. Baina, ennik uste, ensaioa bukatzen joan bar deula, ze ja... Bai. Beraz, eskerrik asko, Ja, bai, ja bukatzeko. Bai, bukatzeko, beraz, bukaera... Hau, nik uste dela gauza bat landu berdeuna, bukaerak nola eman. Ez da erresa, Nik egia da gauzak bukatzen, ez que nino lalagaiteien, nahi bukatzaia isken gauzak... Ni saiatu naiz. Besarka da, eta besarka honekin bukatu, eta agurtzen dugu. Gero, ja. Vale. Venga, ba, bezarka batekin da bukatzen. Bezarka da polit bat, hola bai, Antonio eta Maria. Eskerrik asko entzuleok, eskerrik asko etorri zaten nahi. Aurrengo bat. Eskerrik asko. Eskerrik asko.